Txaldeon, guztioi, aurpegi ezagunak ikusten ditut ere, ikusten dut badagoela jende asko ere olatuko pekoa. Nik hitz egingo dut pixka, bera nolabait interesgarriena kontatu dut, eta nik kontatuko dut pixka txapa, ez zen, azkenean abokatua naiz, eta, da pixka eta hau ezin da egin, bestea bai, gehiena ez. Orduan, izango da pixkat hori itzaldia ni jorratuko dut, eman ditute antzekoak, baina e-commerce bat sortzeko. Bai? Egin dudana da, birmoldatu pixkat blogera. Bai? Orduan, beste arau batzuk esartzen dira jokoan, eta nik beti esaten duan moduan, badago kontu bat, eta da, zuzenbidea transbertsala dela. Bai? Hau, ja, batzuk etorri zarete itzaldi batera, eta, bueno, edo bira, edo irura, eta jantzun diazue sarritan, baina gehiengoak suposatzen dut ezetz. Orduan, zuzenbia transbertsala dela esaten duanean, esan nahi duana da, arau multzo pilo bat ditugula, bai? Aldez aurretik, hau da internet, ez? Bueno, saiatzen dira egiten hau internetekin, hau da. Nolabait jarri, mugak, ereikiz, aholako hormak edo paretak, bai? Hori zuzenbidean, internetera zuzenbidea eraman da, oso zaila da egitea, bai? Azkenean, zuzenbidean, kontutan eduki behar den gauza oso garrantzitsu bat, da lurraldetasuna, bai? Ze non gauden, ze legedi aplikatzeko, bai? Orduan, klaro, gure bloga, idazten badugu euskaraz, gutxi gora bera jakin dezakegu nortzuk irakurtzen duten, baina kaso, Argentinan ere badaukagu publikoa, eta bar, bai? Orduan, hau da, daukagun arazo bat, arazo edo, bueno, nolabait zuzenbideak aurkitzen duen lehendabiziko harritxoa da, bai? Bestalde dago lege hau, bai? Hau da LSSI-a. Berez da lege bat, nik uste dut ez dela oso ezaguna naiz eta ja, amalau urte eduki, amalau, amabost urte ja, bai? 2002 urtekoa da. Hau aplikatuko zaigu, eta hitz egingo dut beti aplikatzen den legediaz, kontutan edukita zintzu diren gure nolabaiteko edukiak, bai? Nola dagoen bideratuta bloga. Baita ere, kontutan edukita zenolatako blogaren aurrean gauden. Ez dago zabera, blog pertsonal bat eduki, gure marka pertsonala eguna edugunari buruz izketan ibiltzeko, edo profesionala izatea. Eta hortikan nolabait, agian bide ez zuzen batean, eduki horien bitartez negozioa lortzea, hau da. Etekin ekonomikoak. Orduan lege hau LSSI-a aplikagarria izango litzateke, bai? Horregatik hasi naiz honekin, bai? Baina ikusiko ditugu baditugula asko. Ta lege hau nori aplikatzen zaio zehazki? Ba, merkataritza elektronikoa egiten dutenei, sarean emandako kontratazioak egiten direnean, bitartekari lanak egiten ditugunean eta sare sozialei ere bai aplikatzen zaie, bai? Ta gu izango gara titularrak. Hau da, ez da Facebook, ez da Twitter, gu izango gara guri zenean badago, bai? Juridikoki. Orduan hori ere kontutan eduki beharko dugu. Blogak kontutan hartuta salto bat egingo dut beste zera batera, eta justu aurreko astean uste dut izan zela, egon zela berri bat, non egunkari batek, nola zen, ez dakit zer Zamorakoa, bai? Ez dakit orain Zamora hoi, ez dakit nola zan. Hartu zuten Facebooketik argazki bat, bai? Facebookeko profil hori pertsona batena. Irekia zen, esan nahi dut, eskuragarri zegoen, baina ez du esan nahi, nolabait iturri publiko bat denik, bai? Eta aldugunik erabili horrelako irudi bat, bai? Eta sententzia kondenatu egin zuen egunkari hau, bai? Nolabait urratu zituelako irudiaren eskubideak, bai? Ikusiko ditugu ere, baita ere, nola dauden beste legedi batzuk, hori izango litzateke bat, bai? Lege organikoa, 1982, bai? Ohorea eta irudiko eskubideak babesten duen lege organikoa, bai? Orduan, honekin esan nahi duana, eta horregatik etortzen nintzen pixkate izutzera jendea, bueno, ez zen ideia, baina nola bait bai, bada ere baita kontzientzatzea, badaudela lege pilo bat betetzeko, bai? Ikusi behar duguna da, zer den gure bloga eta zer egiten duen. Jarraituz LSSI-arekin, markatu, ikusi beharko genuke zer den prestatzailea, bai? Zerbitzuaren prestatzailea. Bueno, teorian izango litzateke,
blog horren administratzailea, bai? Hori izango litzateke arduraduna. Esate baterako. Argazki bat igotzen badut nire blogera, jakin beharko dut baita ere, nor den argazki horren jabea, bai? Nik ezin dut sartu adibidez Googleen irudiak, bilatu hor eta esan, venga, ba, nahi ditu tomate batzuk atera, edo ez dakit, hitz egingo balako barazki buruz. Bai? Eta esan, venga, hau hartuko dut, hau gustatzen zait. Bai? Hori egiten duzue? A ber, blogariak bazaudet hemen, ezta? Hartzen dituzue irudiakola altuntun edo ja badaukazue... Eta irakurtzen duzu lizentzia? Librea? Bai. Begira. Hau pasa zait, baina hemen lizentzia gehienetan, kreatif lizentzia gehienetan izendatu behar dugu autorea. Bai? Hau da, guk erabili dezakegu irudia. Sarritan, beste batzutan ez, ez? Segun ze nolatako helburua egiten duguna. Ibidez ekonomikoa denean, askotan ezin da erabili. Beste batzutan, beste lizentzia batekin, Creative Commons lizentziekin, bai. Baina ikusi behar dugu ze kreatif lizentzia aurrean gauden, bai? Hori da mota bat, ba, daude beste batzuk. Baina jarri beharko genukena da autoretzaren aitorpena. Eta hori nola egiten da? Ba, edo oinean jarrita bere izena edo argazkia beran, bai? Normalean argazki askok ja badaukate izena erantzita. Beste batzuk ez, bai? Baina jakin beharko genuke autoreak zer nahi duen egin argazki horrekin edo zer usten duen egiten argazki horrekin, bai? Hori izango litzateke jabetza intelektualarekiko, bai? Zuzenbidea transbertsala, gogoratu. Hau da, hemen aplikatzen badugu jabetza intelektualeko legea, euskaraz akronimoa GIL, pixkat arraro egiten da, LPI, gazteleraz, bai? Bueno, ba, aplikatuko litzateke adibidez irudietan, baina baita ere testuetan. Suposatzen dut blogetan ere egiten dituzuela zitak, ez? Zitak ondo, baina egin behar dira modu batean, kako txartean, kursioan, edo gutxi bera-bera, nabaritu dadila zita bat dela. Eta ezin dugu artikuluaren ez dakit. Ez da ezin dugula, interpretatu daiteke plagioa dela, bai? Esan nahi dut. 160 jartzen badugu zita eta beste eta 40 gurea. Bai. Baia zita baino gehiago da, bai? Esan nahi dut. Zita ere neurtu behar da. Ezin da egin nola zu nahi duzun zita, bai? Hor jabetza intelektualari buruz hitz egingo genuke, bai? Baina esandakoa badaude beste lege batzuk. Esate baterako hau aplikatzen dena nolabait etekin ekonomikoa dagoenean. Hor ere galdetzen diat, etekin ekonomikoa zer da? Etekin ekonomikoa da irabaziak edukitzea, bai? Hau da, nige Azkue Fundazioa. Blog bat dauka, idazten dute, ateatzen dute etekin ekonomiko bat, baina etekin ekonomiko hori da mantentzeko webunea, adibidez. Horrez dago arazorik, bai? Arazoa dator, etekin ekonomiko horrekin irabaziak ditudanean. Ez arazoa, arazoa ez da. Aplikatuko litzateke lege hau, bai? LSSI-a. Ley de Servicios de la Sociedad de la Información y Comercio Electrónico gazteleraz, bai? Bueno, ba, lege horretan bai ezartzen direla bete behar batzuk. Esate baterako identifikatu behar dugu nor dagoen webgunearen atzetik, bai? Hau da, nor den titularra. Izena, abizenak, pertsona fisikoa bada, enpresa bada, ba, izen fiskala edo izen legala eta gero baita ere helbide legala eta fiskala eta bar, bai? Identifikatu. Eta gero, ze baldintza dauden, baldin badaude baldintzaren bat erabiltzeko, bai? Berez, hemen jarri ditut, bueno, hau junda, ez dakit nola, baina junda, bueno, bai, badakit nola junden. Orduan, kontua da, hemen nik jarri ditut lege batzuk, baina bakarri dira nik interpretatu ditudanak interesgarriak direla kudeatzeko edo behintzat zertzala batzuk emateko gaur hemen, bai? Besteak beste daukagu, jabetza intelektuala aipatu dugu, ba, irudiak, edukiak eta bar. Guari gara, ba, Antonio esan duen moduan, 40 urte, bueno, nik ez ditut 40, baina, ba, 40 urteko, zera, hortan ja bueltan gaudenok, bai, egia da, bloga dela, pixkat erabiltzen dena, erabiltzen genuena gehiago, bai, erabiltzen da oraindik ere, bai, noski, baina egia da, bideoa dagoela pixkat aurrera, ez? Edo doala etorkizunean erabiliko dela gehiago. Orduan,
jabetza intelektualarekiko ari garenean blogetan, kontutan eduki behar ditugu irudiak edozein, zera, obra, literario, informatika baita ere, zen Espainiako legedia ezberdina da beste batzuekin alderatuta, ez da sartzen patenten legean, baizik eta jabetza intelektualaren legea, kodea, bai? Orduan, bueno, aplikagarria izango litzateke, esan duan moduan, LPI edo GIL euskaraz, bai? Ondoren badaukagu baita ere, errege dekretu legea 13/2012 garrena, bai? Da oso luzea, ez dakit nola zan, ez dakit zer del gas, eta ez dakit zer, bueno, guk esautzen dugu kukien legea bezala, bai? Kukien legea, kukiak jarri duzue testua behar dugu, ez? Ez duzue jarri? Bai, hasierako leloa, bai. Bueno, ba, hor ere eman dira, gainera aurreko astean eman da santzio bat, 3.000 eurokoa, ba, kukiak gaizki deskribatuta eukitzeagatik webgune batean, bai? Hori ere, bueno, neri iruditzen zait ontakeri bat, esango dizuet hola, ez diguten zuten, nietzako lege hau ez dauka zentzu handiri, bueno, errege dekretu honek, baina, bueno, bete beharrezkoa da, eta hor, jarri beharko genukena da, ze kuki den, oza, ze kuki mota den, kukia bada, bestela ze fitxategi mota den jasotzen dituna datuak, erabiltzen direnak ero, ba, Antonio esan duen moduan, ustiatzeko trafiko hori, bai? Eta, noski, datuak babesteko legedia aplikatzen den, ezen, naun azkenean da, garapen bat, datuak babesteko legediarekiko, behar da, interesdunaren baimen aldez aurretik. Hori, interneten kontrako, sistemaren kontrako zera bada printzipioz. Esan nahi duzen, normalean sartzen zara webunera eta gero, osea, aktibatzen dira kukiak lehenago, zera leloa atera baino lehenago. Hori da normalena. Orduan, hori teorian ekiditu beharko litzateke eta lehendabizi, baina zenten dudan ez, oso zaila da. Orduan, teorian informatu behar dugu, zertarako gordetzen diren, zera, datu horiek kukien bitartez, bai, fixen, azkenean kukiak dira fitxategi batzu non gordetzen dien datu pertsonalak edo beste datu batzuk, trafikozkoak eta bar, ezagutzen dituzuen normalean teknikariak zaretenok, zaretenak, eta orduan informatu beharko genuke horri buruz, bai? Eta nola desaktibatzen diren. Hori den, azbaldin badugu ondo betetzen, ba, gertatu daiteke aurreko astean bezala, ba, datuak besteko Espainiar agentzia jarri dula izun bat horregatik, bai? Zen berez zeukaten, baldintza legalak kukien bitartez eta nola funtzionatzen zuten eta baina gaizki zegoen eginda. Copy paste eta zulora, bai? 3.000 euro. Orduan, azkenean bai ikusi behar dugu gure webgunean ze benetazko kukiak ditugun, bai gureak, bai hirugarrengoak, bai? Ba, adibidez, sare sozialak edo beste batzuk, bai? Orduan hor ere sartuko litzateke errege dekretu hori. Ekarleia eta desleiaren legea baita ere sartu daiteke, baina ni finkatuko dut pixkat zigor kodea. Osa, berritasun moduan, zen e-commerzaren zea itzaldietan eman ditut beste zertzela batzu, baina gaur beste batzuk emango ditut blogetan, bai? Adibidez, hori, zigor kodea. Ba, adibidez, izan da azkeneko sententzia, orain juntzait izena, baina, bueno, izan da Madrilen zen Twittera batek jarri zuelako egin zituelako txisteak Carrero Blancori buruz. Bueno, ba, txiste horiengatik jarri diote kartzela zigorra urte betekoa eta gero baita ere nola barkatu? Eta beka kendu diote eta baita ere inhabilitazioa badauka 7 urterako, bai? Hori da benetazko gauzari larriena. Gero baita ere, claro, aurrekari penalak edukiko ditu. Bai, hori ere nolabait zama bada. Hori, gerta daiteke blog batean, bai, zen azkenean blog bat ere da sare sozial bat. Osa, azkenean nik egin dezake txiste bat. Adibidez, nien etorren pentsatzen Bilboran entorrela, ba, ez dakit, zaldieroko tira hauek edo badakizu, ez? Zen hor, nik ikusi izan ditut horrelako, osa, ba, kotxe bat gaka eta, osa, txiste bat. Osa, azkenean da txiste bat, bai? Orduan, hori delitua izango litzateke? Ba, sententzia honena arira, bai, bai, entzutegi nazionala jarri du sententzia, bai, oso berria da. Orduan ere, hori kontutan eduki beharko genuke argitaratzerakoan, doa pixka baita ere, zera, herritarren segurtasun babesteko lege organikoaren arira, bai, hor ere, badoa bide beretik azkenean, bai, da nola bait,
koakzionatzea, askatasun, guk informatzeko askatasun hori, bai? Hemen argian gainera gertatu zen, gizue, kazetari bati saiatu zirela, santzio edo isun administratibo bat jartzen, bai? Zer egin da lege honekin? Zer, non dago larritasuna eta gainera estatu batuetatik, Europa mailan oso kezkagarria zen lege hau, osea ikusten zen kezkaz. Atzera pausu handia delako, bai? Frankismoaren garaira eramaten gaituen lege bat da. Zergatik? Egiten dena da bide administratibotik isuna jarri lehen faltak zirenak eta normalean geratzen zirenak zertan, orain isunak dira eta gainera isunak nahiko handiak, bai? Ez nahi dut. Adibidez, argazki bat ateatzeagatik polizia bati, 3.000 euro sartu daitezke, bai? Jokoan. Horrelako gauzak egiteagatik azkenean egiten dena da isun oso handiak nahiko bortitzak jarri, bai? Hortako nolabait koakzio puntu batean jokatzen da hori informatzeko askatasun horrekin, bai? Ze gertatzen da informazio askatasunarekin? Normalean ez barkatu. Garatuagoa daukatela nolabait kazetariak, bai? Hau da. Beraiek babes handiagoa daukate hiritar baten aurrean. Ze gertatzen da blogekin? Antonio esan duen moduan, blogetan askotan orain ere bai badaude noski kazetari pilo bat, baina askotan ere ez dira kazetariak, bai? Hortaz, naiz eta kazetariei ere jarri isun hauek, egia da nolabait hor eta hor ikusten da adibidez argiaren kasuan, ez dut esango kikildu direnik, baina bai egin dutela atzera pausua, bai? Zen ja zen edabide bat. Hiritar batekin gauza bera gertatuko litzateke, nik zalantza jartzen dut. Bai? Zalantza jartzen dut. Zen ez daukagu informatzeko askatasun hori konstituzioaren arabera ez dago hain babestuta. Bai? Badaukagu, noski, baina badaukate gehiago horri dedikatzen direnak, bai? Profesionalak, kazetariak alegia, bai? Orduan niko zalantzan daukat, ze gertatuko litzateke, bai? Orduan ikusten duzuenez, lege pilo bat ditugu, bai? Baita ere badaukagu, adibidez, datuak babesteko legedia. Batu dut pixka bat nolabait cookieekin, baina datuak babesteko legedia beste bat da, bai? Ezberdina, zen nahi dut. Azkenean hemen bete beharko genukena da zein den blog horren pribatutasuna, bai? Pribatutasun politika. Zertarako jasotzen dien datuak jasotzen badira. Emagun iradauzkizunak dituela eta bar, bai? Edo suskribatu egiten dela jendea, nola kudeatzen dien datu horiek. Ikusi beharko genuke baita ere zer den adibidez datuak babesteko legedia askutan hartuta gure bloga politikari buruz bada, akaso teorian datu horiek maila altuko datuak izango liateke. Orduan ikusi beharko genuke zer egin, zifratua egon beharko litzateke eta beste gauza batzuk baita ere ematen denean onarpena gure datuak kudeatzeko edo interesdunak ematen duenean onarpen hori eman beharko luke idatziz edo era bai idatziz, bai? Horrez dut arazo handirik ikuste, baina bai hori zifratua implementatu beharko genuke eta beste gauza batzuk, bai? Orduan jabetza intelektuala. Oraingo gara sortzaileak, bai? Zen gu gara blogariak. Gu blogaria gara soilik idazteagatik, bai? Idazteagatik edo jartzen dugulako nahi duguna, bai? Esan nahi dut argazki bat, normalean idazten dugulako. Presumitu egiten da gu garela sortzaileak. Ez dugu obra inskribatu behar inun, bai? Musikarekin beti esaten dut gauza bera. Diska bat, musika bat sortzen duanean ez du zertan inskribatu beharrik registroan, bai? Jabetza intelektualeko registroan. Gomendagarria, bai. Zergatik indartzen duelako gure autoretzaren figura hori, bai? Baina berez, lehendabiziko artikuluan oso argi jartzen du, bai? Presumentu egiten da, zuzarela jabea, bai? Nola baita. Orduan, seigarrena egiten duna baita ere da, indartu ideia hori, eta ondoren ditugu beste eskubide mota batzuk jabetza intelektualarekiko. Bat adibidez, ustiapen eskubidea. Kusumuso auzia, adibidez. Ze gertatu da hor. Sinatu zutela kontratu bat, non lagatzen zuten, eduki guztien, marrazki guztiak, zirela enpresarenak. Bai? Eta
autoreak zirela, pertsona fisikoak, bakarrik jabetza morala mantentzen zuten. Bai? Esplotatzeko eskubidea internazionala zen, hau da, munduan zehar ustiatu dezakete, kasu hontan, kukusumusuko zean, ba, empresarioa, baina bueno, kasu hontan da enpresa, bai? Eta mugarik gabeko epean, hau da, betirako, bai? Hori sinatu zuten. Orduan ere, ba, bueno, hor nolabait, jabetza intelektuala ikusi beharko genuke, hau diot baita ere, zen kazetariak zaretenok, ikusi beharko genuke zenolako kontratuak sinatzen dituzuen enpresarekin, bai? Egunkari batekin edo dena delakoarekin, bai? Zen hor gerozuk esan dezakezu, bueno, pues hau artikulua oso polita, oso txukuna geratu zitzaidan, kristolana, kriston orduak sartu nitun eta orain erabili nahi dut, ba nire blog pertsonal batean. Kontuz. Bai? Kontuz. Ikusi beharko genuke zer daukagun sinatuta enpresarekin. Ez diot ere hemen ez ditute begi, osea, behatzak begietan sartu nahi, baina horrela da, bai? Ikusi behar dugu zer sinatzen dugun. Zen kukusumus auzia erabili daiteke primenan horrelako gai batekin, bai? Oso harreman oso zuzena dauka. Orduan, 17. artikulua ustiapen eskubide esklusiboa eta bar kontutan eduki, bai? Ematen dugu esklusibitatea, bai? 10 urte, zenbat urte, bai? Hor normalean enpresa ere badauka indar gehiago. Horregatik esaten zen, eta nik esaten dut, babesten dut ideia hori, non sortzaileak eduki beharko lukete nolabaiteko babesa, lege hau aldatu beharko litzateke, jabetza intelektualeko legea, 1986 urtekoa da, nolabait babesteko pixka bat baita ere autorea. Teorian legea zu, azten zara irakurtze eta esaten zu, babesten du pilo bat autorea. Baina gero, errealitatea zer da? Eskubide honetan, hau da, 17. artikuluko eskubide horretan, ustiapen eskubidean, hor gero negoziatzerakoan enpresarekin, ba, badakigun orden handiena, bai? Negoziatzerakoan, nor daukan dirua eta nork ez. Orduan, hor nolabait mugatu beharko litzateke adostasun hori, bai? Hori da 1254. Artikuluan Kode Zibilan jasotzen dena, ez? Alderdien askatasuna eta bar. Paktatzeko nahi dutena. Ja, bai, baina igual mugatu beharko litzateke zenbait kasuetan. Bestela, gertatzen da hori. Denboran zehar nahi duzuna eta territorialki lurraldetasunan ere ba esklusibitate guztia ukitzea, bai? Galderak badituzue moztu, eh? Nik eske banoa hemen botatzen, vale. Gero banaketa dela distribución, bai? Eta ondoren komunikazio publikoa. Honekin ere egonda kodesintaxekoek badakite ondo, bai? Komunikazioarekin egin zen saiakera bat baita ere, batez ere Cedro eta horrelako editorialen elkarte potenteen aldetik, Bozento atera da lehen ere. Bueno, ba, hoiek denak saiatu ziren nolabait Google News, hori zen bere helburua, jasotzen diru bat, ez? Azkenean erreproduzitzeagatik eta indexatzeagatik informazioa. Non zegoen arazoa eta nola saiatu dira baita ere, eta hor ere dator ba, deskarga, zera, webgune guzti horiek, komunikazio publikoa dagoen ala ez, eta erreproduzitzen dugun edo ez informazio hori. Bai? Hori ere gerta daiteke blog batean. Zer nahi dut nik erreproduzitu dezaket informazioa eta komunikazio publikoa egiten duan edo ez ere ikusi beharko genuke. Tejuek, dela Europar Batasuneko epaitegiak, ja esan du, sarritan gainera, ez dagoela komunikazio publikorik egiten denean esteka bat bidali benetazko iturrira, bai? Bidaltzen denean esteka hori. Arlo horretatik ez dago problema. Problema non dago gehiago? Erreproduzio artikuluarekin, bai? 18. Hor bai, zeren egiten duguna da zita. Horregatik zitarena. Kontu zitarekin. Zita bai, baina laburra. Bai? Eta saiatuz jartzen testua eta irudiak eta badakit hori elikatzen duela gehiago edukia, pasatzen nahi nez, ezta? Ba, bueno, banituen artikulu pilo bat mozala legeari buruz, baina eske egia esan nahiko mamitsua zen kontua. Saiatuko naiz bukatzen. Bueno, honekin segurtasunarekin bakarrik erran hori. Zifratzearena ez dela tontakeria, badagia ere saiatuko direla eta egingo dutela horrela. Bueno, gero ere, datuak besteko legedia, esan behar dizue, datorren urtean sartuko dela indarrean erreglamendu europar bat, zuzenean aplikagarria izango dela, hortaz hor badago nahiko lurrikar handia, eta zifratuarekiko
esango dizuet ba 83. Konsiderandoan adibidez esaten dela jarri beharko litzatekeela. Blog batean egia esan ez dut uste egongo denik erabiltzaile eta pasahitza sartzeko aukera normalean. Foro batean igual bai, baina bueno, ez dakit. Hor baldin bagaude, orduan bai, zifratuanik jarriko nuke salbutzenik gabe, osea, bai ala bai, bai? Galderak. Joe, hau jarri da atzutik. LibreOffice, baina ez LibreOffice ondo zijoan, eh? PDF-an eukan baita ere. Windows, hobeto esan da. Bai. Bai. Bai, egingo du, bai, ez dut komentatu, aurrekoan beste batean komentatu nuen. Egingo duna da diskriminazio bat. Osea, HTTPS daukazu, ondo. Ez daukazu, pst, bera, bai? Bai, posenamendua. Orduan, gertatzen dena bai, zehaztu dutela, kontutan eukiko, bueno, egin omengo dute, oraindik ez dago ziur, baina batez ere baldin badago erabiltzaile eta pasahitzako zera bat, bai? Horregatik esaten nuen foroak edo. Zen blog batean normalean, bueno, bai, batzutan iradozkizunak edo komentarioak egiteko ere altan eman batzea. Baina beste batzutan ez, orduan, bueno, hor... Ez dakit, blogetan ez dut ikusten hain beharrezkoa alde horretatik, eh? Baina, bueno, baliteke auskalotzen, azkenean da enpresa baten politika. Saldatu ezak eta san beti. Bai? Orduan. Bai, eta blokeatzen dute, bai. Horregatik azkenekoa zen hori, hain zuzen ere. Bueno, zen komentatzea, ba, ez dakit nola joan den. HTTPS-eko politika horiek, hau da, hartzea zifratuarena irizpide bezala eta webguneak zifratzea eta bar, gomendio ona da, bai. Batez ere SEO aldetik, eh? Gero, osea, Europar Batasuneko erreglamenduak ere eskatzen du da ezberdina zen. Orain eskatzen duna, eskatuko duna, hobeto esan da zen, sartzen da indarrean maiatzaren 25ean, 2018. Urteko, osea, 25ean, esaten du da emaitzaz hartzen du, bai? Hau da, inzidentzia, segurtasun inzidentzia informatiko bat eukitzen badugu, ikusiko bat zein den emaitza. Galdu duzu datu baseko informazioa, egin duzu ez dakit zer gaizkita hau gertatu da, isuna hortikan etorriko da. Da emaitza kontatzen duna. Eta ez orain bezala esaten dela datu altuak, basuak, ertainak, hauek dira segurtasun neurriak, hori aldatzen da. Aldaketa sakona. Pasan ez asko, ez? Eske abokatua. Ba, listo. Ni esker.